Mugitu zuek ere, mugitu zuek ere. Venga, utzi hilera iri. Venga, utzi enekori. Eman buelta oso bat. Buelta oso bat. Hori da. Eta orain zurengana berriro. Orain ere eman zuregana. Sartu Mikelen hankatartetik. Zapatien artetik sartu. Eta bai oso buelta bat eskubiko oinari, zapatari. Buelta oso bat eskubiko zapatari. Hori da. Buelta osoa. Epa, erori egin da.